lehenengo asambladi amotoko txaljanari buruz. Hau da, Mercedes, eta jaio zen bedauriko elorri jago zerrekin. Hau da, zintzo, eta berak hasi dago motoko teieri jago zerrekin. Mercedesek, 10 hilabete eta 29 eguneaz, pixantxuz 251 kilo eta 1 gramo. Pixu garbizin. Da, erralditan esan da, 98 erralde, kilo bat da 1 gramo. Da, dakizuen ez da, erraldi 5 kilo da. Arroba eta erraldia. Ez di arrut erraldi berdinek. Arroba ez da berdinak? Arruka txarri zenak kontutu. Baina, kantia de pixu gabena... Ama bitxerdi arru. Historiak zer dioen txaljanari buruz. Orain dela urte asko, 1989an, Amotoko udalari Markinak aurreko azokan tokabiakon txal bat. Orduan alkate, Tomas Azpiazu zegoen. Eta udaletxeko korporazioak erabakian, txal hori herrikuntza dizetik, da frontoin festa bat antolatu zen. Badirudi, urte batzuetara, Santa Eufemio eguneko irteera eta ospakizunin, alkateziari Marilu Gatebururi esan omen zieten herritar batzuk txaljan bat antolatu beharko litzakela, eta maizkoaren ostean antolaketa hasi zen. Guzti hori 2003an esan zen, eta ordundik festa urtero ospatzen ari gara Santa Barbara egunaren inguruan. Santa Barbara eguna abenduaren 4an ospatzen da, eta txaljana larunbat batean beti. Txalen izenak. Txal izenak beti ere guretzako pixka bat barregarriak dira, baina egia esan, aintzina emakumei jartzen ziren izenak dira. Urteko txalak dituan izena Felisa. 2004 urteko txalak dituan izena Narcesa. 2005 urteko txalak dituan izena Gertrudis. 2006 urteko txalak dituan izena Filomena. 2007 urteko txalak dituan izena Angelina. 2008 urteko txalak dituan izena Barbarita. 2009 urteko Mercedes edo Mercedes. Horreko egitaragua. Goizean, 11:30etan, mesa santua Amorotoko jendeak abestuta. Ondoren, gaborentzako janarien dastaketa egongo da Amorotoko etxeetan prestatuta. Hanik izango zuten horretxetako batzuk. Goizien egoten da. Nik izango zuten horretxetako gaborentzako janarietako batzuk. Oio salda, gaztainak, berakatz sopa, asa olioa, karakola saltzan, arroz esnea, intxaur saltza, taloa, morokila, membrilue eta sar daude. Además, ortuan izan bertan goizin, horretxeke produktu datarateko, lamendaz, horretxeke janaritzek. Esan behar, lehen urtean, 2003an, Santo Tomas egunaren usaino emon nahian, baserrietako animalien erakustaldia ere izan zela. Baina ordundik hori ez da jarraitu. Hemen da, Juan Agarre zaintzen animaliak, eskabetako, eta hemen da, txeko laitxe, Vulkan agerrari begira. Eta nire haitxua, mentxe da betu. Iluntzean, 8:30 inguruan, txaljan afaria izango da. Txal hori prestatzeko jende askok lan egiten du, eta txal hori erretzen goizaldeko 5 inguruan hasten dira arduradunak. Afalostean, erromeri ederrak girotzen da jokaldi taldearekin. Hemen da antolaketako batzuk,
da Manuel, Ikedi, Jose Ramon, da Esteban Etxebarriko aguazile, da Esteban beti etortzen da Txalegarreten. Da hemen amotoko uniok, mebe dizenak, baserritxak jantzitxe etorte gara. Hemen daz horretxek taluk eta dauz egiten amotoko handarrak eta hemen afalostine itxen zen tantzak eta hemen handala urte bat jantzitxe baserritxak eta hemen gero tzara famosoko goletu saltzen. Nobenaren bilako ziren, amototik tratante, bosgarren batek utzegin eban, gare zuen hartu parte. Lehenengo paradian, horreta maskarian, gero gisa bururate, partidatxoa pare bat trago, lania batuz datoazten. Alako baten heldu zirean, Filomenaren kortara, ta ugazaba oraindik falta, etzen agertzen bertara. Filomena biloso, ikusi eroso, ta sortu jakenikara. Estudiatu beharra zegoen, horretik zelanetara. Euren burua ikusi hemen, situazio larrian, eta karua behar zanjarri, kotako bate parian. Askatu ebesoka, Filomena saltoka, laster salkarro gainean, gero tratante nulu gainetik, Kristo saltua haidian. Eta horrela iesien, aloko zelaietara, alako baten ugazagabe, agertu jaken bertara. Ugazaba susurra, aibazako muturra, ta zer gertatu zanara. Traje bainorik entzekan baina, zatoen zen errekara. Ikusirik azelan zegoen, txala ere kantzatuan, ohartu ziren mundaxen zara, gerengatzeko